Super pozik. Martin, zein da zure hurrengo erronka? Zeri begira jarri behar duzu bihartik aurrera? Bihar ja bani joa berriz gora Granadara, Errane badara, 2000 metro altura dagola, eta Espainiko txapelketa prestatzea. Lehenengo hiruak gero Europeora doaz, así que han saiatu gara sartzen, así que atopean. Zorionak, Martin, behon deizula, gaurkoak balio dizun datoroztenetako ere, zorionak. Mila esker zuei. Martin Segurola entzuten genuen bitartean aurkeztu dizkigute 1500 emakumezkoen lehen finaleko atletak hauexek izango dira: Jabiote Geret, Marta Serrano, Elia Saura, Raquel Etxeberria, Juli Ferreira, Rocío Garrido, Judith Otazua, Micaela Levalli, Lorena Martín, Jodi McCann, Emear Maer, Lorea Ibarzabal, Tia Wilson, Silan Aldiz, Marina Martínez eta Maria Biliziosa. Bien bitartean, Erbi lanetan Clara Lozano eta Ángela García, 200 metroko atletak. Biak batek 500-600 metro egin beharko ditu, besteak 1000, eta ikusiko dugu ea zelako lana egiten duten bien bitartean, atleta asko, agian, ez? 1500 metroko. Puertetxo atera dira, bat hogeien, 500 bat hogeien pasatzeko eskatu diete. Dijo azte bat 15 egiteko ritmoan. Berez, pixkat lasaitu indan Clara oraintxe bertan. Eta bai, moteldu indu, 2 segundu, bai. Azkeneko 1 metro hauetan. Hortxe ikusten dugu, aipatu bezala, bai Clara Lozano eta bai Ángela García 200 metrotan ibilitako atletak. Bat lauen, pasa behar dute 200, bat hogeiak juteko, eta bat... Bat iru, eta piko, hor erritmoari eusten ari diote agian atzetik tartetxo pizkabatekin, baina, bueno, edozen kasutan, baita ere bi erbi jartzen dituzenean tarte pixkat sortzea ohikoagoa da. Edozen kasutan, Lorena Martín du hor. Hogeian, bai, justo ritmo hortan pasagiria, baina moteltzen nahi, bai. Clara da, lana eginda Ángela Garciari oraindik. Beste metro geldituko zaizkio, eta ez dakitagian erritmoa eskatutako erritmoan esan dugun azkarregi zijoaztela eta orain pixkanaka konba galtzen ari direla. Baina edozein kasutan hor dijo Ángela García, Universidad León sprinteko atleta. Argia segitzen dio eta pixkat irabazin dio. Hoi da lauko ritmoa, 1500-en. Barrera hori zuntzitzeko ritmoa. Pixka bat goitik. Eta, sortziuna pasatzeako, 2 sortzin pasa behar dute. Bitartean, Evelyn Jankei hemen, luzera jauzian. Guztea pixkate... Amar. Evelynen baliozko saltoa eta... Lasterketak aurrera jarraitzen du erbi elektronikoari pixkat konba galduta dio Ángela Garcíak. Zabaldu eginda, tokia usteko, eta kasuentan Silan Aldiz atleta turka dugu lehen postuan orain. Baina taldea nahiko, nik uste ja erbi elektronikoa, erbiak joan egin direnean erabaki dute erritmoa ez zutela eutxi behar, eta berrogeita bin pasin dute. Orain lasterketa asko moteldu da. Asko moteldu da orain lasterketa. Normala den bezala. Judith Otazua oso ondo dijoa, sartuta, barrutikan, eta itxita geratzen ez dan, eta indarrakin pasatzen duen. Hala ere, erbiak egon diren metroetan mitineko lasterketa bat izan da, eta erbiak joan diren momentuan txapelketako lasterketa bat bihurtu da, ez? Batean hasi dira bat bestiari kontrolatzen, eta azkeneko metroetan gaude, Wilson eta McCain lehen postuetan, baita ere hortik bien bitartean hainbat atleta ateratzen ari dira. Hor dugu Garrido, hor dugu Aitiz, aipatutako atleta turkoa, baina multzoan iritsiko dira azkeneko metroetara, eta hau mitinetan ez da gainoikoa izaten, baina azkeneko metroetan, azkeneko erasoa izango dugu. Ea zeinek bota dezaken. Lau 5 edo lau 6ekin irabazikoa, eta, orain azkeneko metroetan sartuko dira Wilson, Garrido, Aldiz, Martínez tartean. Azkeneko metroetaraino ea zeinek eramaten duen garaipena ematen du. Bai, Turkiako Silan Aldiz, 0-5, hogeita maika. Bai. Nik marka egin dula, markak ikusita... Laua maika ditu, nik uste marka egin dula. Lau 5 kriston marka da.
Bai, azkeneko bueltak horri egin dute, Bai, bat bin egin dute uste, Bai, bat hiru. azkeneko Egia da, buelta. azkenean, horrelako erritmotan juteko ez dela inoikoa taldearen morfologia izatea hain apelotonatua. Ez, Bai. normalean luzatu egiten da gehiago, baina hauek Markak oso apelotonatua denez. parekoak zian. Hori da.